Korda espazio okupatua da, Gasteizko alde zaharrean dagoena, Pintoreria 51. Lokalean hain zuzen ere. 2022ko ekainean berreskuratu genuen auzoko eragile desberdinen artean, eta ordutik abandonaturik eta utzik aurkitu genuen espazio bat biziz eta proiektu desberdinez betetzen ibili gara. Duela gitxi, Gasteizko udalak gu desalojatzeko prozesu bat martxan jarri duen arte. Kordak 3 kolektibok gorpuzten du gaur egun. Herrizomak, Zarrazarrok eta auzoan bizik. Eta 3ak herri egituren logikaren pean antolatzen gara. Langile klasearen bizi baldintzak hobetu nahi ditugu, oinarritik edo betik erantzun kolektibo bat emateko gure behar material eta komunitarioei. Auzoan bizik etxe bizitzaren problematikarekin egiten du lan. Desalojoak geldituz, erroldak borrokatuz eta etxe bizitzarekin lotutako eskubideak aldarrikatuz. Herrizoma aldiz, elikadura sarea da. Auzoko elikadura beharrei erantzuten diona, biltegi baten bitartez, baita ekoizpen komunalaren bidez. Zarrazarrok auzoko jai herrikoiak antolatzen ditu, herritik eta herriarentzat. Udaletxearen ofentsiba hau ez da bakarrik kordari egiten zaion eraso bat, ez da espazio bat egiten zaion eraso bat, hemen hiri eredu baten talka dago. Eta hori da muinean dagoena, ez. Batetik udalaren eredu daukagu, gentrifikazioarena, turismoarena, jabetza pribatuarena, eta beste alde batean auzokideak gaude. Auzokideak antolatu egiten gara kontrabotere bat eraikitzeko, ez? Beste ereduaren aurrean, nolabaiteko komunitate politiko bat sortzeko, defendatuko gaituena etorkizunean etorriko diren oldarraldiei, ez? Jartzen digu horrelako ohe bat, gero indartsuagoak izateko datozen oldarraldi horien aurrean. Korda erresistentzia gune bat da, guztion erresistentzia gune bat. Korda defendatzea ez da espazioa defendatzea soilik. Gizarte eredu bat defendatzea da, bizitzeko modu bat.